Arluxet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza, barradera, izena, bat, urari eusteko, indarra moteltzeko edo desbideratzeko oztopo artifiziala, bi, ura pasatzea eragozten duen oztopo naturala, iru, geologian, arroka magmatikozko beta, igaduraren ondorioz agerian gelditu dena. Guk lehenengo adirari erreparatuko diogu. Elu begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu, barradera hitzarentzat. Dike. Hainbat izteitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Pako Aristiren urregillaren orduak nobelatik, pasarte bat hartu dugu gaurko itzat estu kokatzeko. Gaur egun goia kilometro erdi luzeko barradera hori etzegoelarik, esaten zuten aizeak uina parra kaleetan barru bultzatzen zuela, batzuetan, elizataria ere kresala zigurtziz.